Gabon, buenas noches, hablamos de Fútbol Sala, Areto futbolari buruz hitz egin behar dugu, Jaizki Areto futbol taldea. Lezotarrak, eta Lezotarrak askok, Oiartzundik jatorria dutena beste batzuek Nafarrotik, eske Lezo leku berezia da, eta kirolarako ere bai. Eta Jo Mendizabal, Gabon, zen moduz? Hementxe, Oiartzuarra, Atxona, zu Lezotarra. Eta dena parra, aipatzen zenuen, ituren darra? Aita, ituren darra. Bueno, mugako ingurukoak, zuk ere Hondarribiakin garai batean mugaintzan zeneten, Donibanekin ere bai, leku berezian. Futbolean jolastu izan dugu hor plazetan. Bai, Aierru. Aierru taldea. Eta Aierru taldea, horritza pailan bereziak ditu, irungo jokalari batzuekin ere, Arretxetarrekin eta beste netukerekin, Aierru talde historikoa. Eskubaloian, historikoa, benetan, eta futbolean ere bai. Gaur egun jokalari asko, errenderiko jokalariak, Lezoko bertako jokalariak, bueno. Eta Donibanekoak. Donibane, Lezo, Errenderi, Oiartzu, bueno, Arsoaldea hor. Oso elkarga karga. Eta gero, bueno, claro, Antxotarrak eta bertan Antxotarrak afantxokoa jokatzen dute Donibanen ere, horiek ere kantxa eskatzen dute, Alberto Ferreresekin batera, eta Donostialdea, Areto futbolak duen eragina handia da. Zu atezaina, zea? Bai. Eta preferenten ari zarete une honetan. Nola sortu zen talde hau, Jaizki Areto futbol talde hau, garai batian? 2007ko hemen da, ez da? Ni dakidala, gutxi gora bera, zien kuadrilla bat, jolazte zutela futbol amaikan Aierrun, Oiartzunen, eta elkartu ziren denak, eta Iker leheno zen presidentea sortu zuen kluba, bere kuadrillakin, eta gure patrozinatzailea da taberna bat, ibiltzen gala... Izena esaten alduzu? Jaizki Bel taberna. Claro, eske Areto futbola eta kirola orokorrean, ez baldin badago babeslerik, ez dago laguntza hortik irten berra, Horri biltzen garen gazteak elkartu ziren momentu horretan, eta orain arte kuadrillak aldatzen, berziklatzen guztian, gazteak sartzen, zarrakatatzen. Baina bere garrantzia du, kuadrilla batek nola sortzen duen talde bat, eta hor nola osatzen den talde bat, giro bat ere bai, eta otxura bat, eta Areto futbolak, eta hor herri batean hori bere garrantzia du, ez da hamaikako futbola bakarrik, baizik eta beste kirol bat ere, eskubaloia ere bai, pilota ere bai, herri hortan, Lezon, hain zuzen ere, Areto futbolak bere lekua hartu du, eta hortxe du kokaturik, kuadrilla bezala. Noretik ezakit, gaur egun ze helburu nagusia duzuen? Gu gatoz hain, olen urtean zeuden beste gazte batzuk, eta utzin dute, eta ni eta beste bi jokalarirekin elkartu ginen, eta esan genuen, nahi dugu elkartu, niri izan ziaten, eta esan nien, nahi gustatuko litzaiake berriz Lezon hastea, eta etxean, ni ez nahet atea Lezotikan. Lezotik eta erosoago alde batetik, eta gero mantentzea, Areto futbol kontu alde batetik. Eta, pentsatzen dute, herriko gazteak ere hor bete leku bat dutelako. Askok, hamaikako futbola maite dute, hor leku bat ere dutela jokatzeko beste jokoa dela. Azkenean ez da, ahantzi behar beste jokoa dela, hamaikako futbola bere araua ditu, eta bere neurriak, eta Areto futbola ezberdina da. Oso ezberdina. Bai. Intensidade gehiagoko futbola, digamos. Explosiboa. Aukera gehiago bat porteri batean da bestean. Eta kirol oso betekar kompletoa da. Eta esan, abiadura behar dela, distantziak ondo neurtu, ondo jokatu baloia, ez da gauza bera kolpatzea hamaikako futbolako baloia eta Areto futbolakoa, hori kontutan hartu da, beste kirol bada. Eta gazteak ere, aski eroso dira futbol horretan. Ni jende asko entrenatu dut bere lehenengo urtean Areto futbolan, eta notatzen zaie aldaketa bastante.
Azkenean baloia da txikiagoa, gehiago pixatzeu. Zapaldu behar da... Teknika gehiago. Kontrol baloia desberdina. Desberdina. Eta, bueno, kontu horiek nabaritzen dira, asko nabaritzen da. Talde bat duzue, bi talde, arrobia? Bat. Leheno zegoen arrobia, baina lehenengo ekipoa igo zen Euskal Ligara, eta gero urte bat egon ziren eta desagertu zen. Eta gelditu ziren arrobia lehenengo taldeakin, baina gauden orain preferente mailan. Preferente mailan, ez? Ez da, erreza ere, eskola behar da, jendea behar da, egiturat osatu behar duzu, ez da askotan erreza, baina gaur egun beharrezkoa, garatzeko, baina, bueno, bitartean, konpromesua baldin badago jendearen artean, mantentzen da egitura eta konpetizioan parte hartzen. Aski serioski, hor, bi talde azaltzen zaigu, gitariako eta Naina, San Pedro eta Afantxo Beharren taldea, eta hor zaudete multzo horretan, bueno, aski eroso, aski lehiakor, Nahiko berdinduta dago. Berdinduta dago, Bi partidira bazido, bi galdu, goian edo. Orduan, konpremesua garatu behar da, eta bueno, haber, pixka eta aurrera, ez dakit beste helbururik duzuen igotzea, edo hori neurri batean, beti, azkenean, gero, beste urrats bat ematea, beste ardurak hartu behar dira, diru gehiago, konpromesu gehiago, ez? Gure proiektua da, saiatzea igotzea, pero aurten igual zaila da, zati da ekipo berri bat, jende asko berria, etortzen diela futboletik, bai... Oso zaila, hor gaude... Finkatu behar da. Hor gaude... Pazientzi pixkatekin finkatu behar da hori, ez? Garatu pixka gauza. Azkenean, azten zerotik. Ez dakazu... ez dakit... base bat, jola, dakizu, dagona ina urteekin. Osa da zerotik, ez dakagu baserik, sortu behar duzu base hori. Jendea... etortzen da futbol amaiketik, goian jolaztu dute, jakin behar dute defenditzen, dago lan guzti hori behar da. Moldeatu behar dugu hori, pixkanaka. Apurka hori... Baina, bueno, saiatuko era, egia esan, ez? Noiz entrenatzen duzue? Astelen eta asteazkenetan. Asteazkenetan, eta gero norreiaka jokatzen direla ostiralean edo... Guetxean beti ostiraletan. Ostiraletan, Irunen sortu dira, antxe bertan, Irun futsal, kiroldegian ari dira. Horiek, ostiraletan ere, 9:00, 9:30, bere neurketa jokatzen dute. Zuentzat erosoa, jarraitzailea batzuk ere bai, izango dituzue, eta zuek, hor ostiralean, aski eroso, kuadrilla bat, beste kuadrilla bat, eta venga. Partida afaldu. Partida afaldu, astindu berputza pixka, eta gu egia esan jende asko tortzen da. Horregatik. Taberna montatu dugu, gure aldetikan, osea... Lezoko herri batentzat, pospurua piztia da zera da. Giro pixka sortaraztea, eta kirolaren bitartez. Eta horrek bere eragina duela, eta bere garrantzia ere. Sortzeko giro hori, kirol baten bitartez. Eta kirol, beti pospurua pistea, giroa, beti zorrotza izan eta kirola oso moitua. Gainean, aurten kasualitate gaude barsoaldeko jende ekipo asko. San Pedro eta Arraiko zentunen, Afantxo ikusten dut hemen. Azkenean beraiek ere ekartzen. Altzatarrekin ere, oso gertu. Denak ezagutzen. Ezagutzen gara zarete. Irundarrakin ere bai, eta, bueno... Azkenean, ez dut zango etxekoak, baina ingurukoak, guztura bera, ez da? Erraxako ere bai etortzeko beste taldeko afizionatuak bai, pues... Bueno, giroa sortarazteko, baina giroa, bai, oso garrantzitsua da giroa sortaraztea eta giro horrekin bizitzea, baina... Pero kiroltasunez, Bai, pentsatzen du, kiroltasunez. Bueno, igual partiduan pixka bat, baina gero ja... Zena ez duzu jokatuko, venga, apaizak ez dela. Ni gauza asko ikusi ditut horregatik esatik. Nik ere bai, ikusi ditut gauza, ez areto futbolean makarrik, baizik eta amaikako futbolean ere bai. Hombre. Epatu dut, apaiza bezala, barkatmena, apaizak pilotan ari zenean eta futbolean ari zenean, garai batian, sotanarekin, eurra ere bai,
Eta kiroltasun hori babesten duzue eta neurriak alde horretatik hartzen dituzue. Claro, epaileekin ez da erreza izaten. Jokalarien artean ez da erreza izaten, eta gero epaileen erabakiak askotan errespetatzea, ez da oso erreza. Epaile izatea oso zaila. Bueno, hori da... Bi aldetatik edotzen zaitkizu golpeak, beti. Bai talde batetik, bai beste talde batetik, eta ez da erreza. Horregatik beti eskara egiten dugu, mendikan eta beste lekuetan, gero ez da erreza. Gero hori betetzea ez da erreza. Iristen zera ostiral baten, eta nahi duzu jolastu, eta ez da erreza. Eta bai, epaileak errespetatu behar dira, noski. Epaile gabe ez dagoela kompetizorik, noski. Ere bai, gano. Hori badakigu, baina eguna iristen da, eta askotan, pixkat, urduritasunaren kontuak edo, bai, zuzer... Eta berotzen zera ere, bai, nahi gabe edo, segundan horari fan partidoa... Epeldu pixkat. Bai, baina, bueno, gero azken finean ere, bai, hitz egiten duzu batakin da besteakin, eta normalean konpontzen gara, ez? Bai. Hori... Ni gutxitan asarretzen naiz. Gutxitan asarretzen, baina noiz dinka, bai. Bai, ezate, txar bat dena gaukagu, bai arbitroa, bai jokalaria, bai entrenatzaileak. Jokalarien utxuneak, bai, bueno, barkatzen diegu, baino epaileri askotan digu barkatzen, hori da kontua. Eta hala eta guztiz ere areto futbolak eta beste kirolak ere behar du, hori finkatu eta martxan jarri eta errespetu bestenaz ez dugu kirolari. 2007an sorturik talde 20 urte berehala beteko dituzu. Bi denbora. Bi denboraldea 20 urte, 20 urteetan gauza asko pasatzen dira. Bueno. Bai, gora berak egon dira, bai jetxi, igo... Hoi kirola aldetik, baina egitura mantendu egin da beti. Bai, ni egon naiz eramaten kluba 3-4 urte, eta beti saiatu geha, bai herrikoak izatea, zaila dela, zati azkenean bai Muntxarpe, bai Aierru daude bere, eta azkenean zaila da, pero ni beti eukidet, nire printzipioak dira lezoko jende izatea. Eta gero kanpotik, bai San Juanetik, horretatik, izatea norbait gertukoa. Begira zu, kanpokoa, Lezo eta Donibane. Ja, pero... Elkarrekin ezkonduak asko gutxi edo bikotean bizi direnak, lezotarrak, rangotarrak, nire iritzea beti izango da berdina. Etxeko jendea dagonean, aurpegia eman behar da. Kanpotik etortzen denean, batzutak, gauzak gaizki daudenean, Donibanen eta Erranderien ez dakit, hori bat egite, hor, dakit, herrian bertan hori... Ni asko disfrutatu dut, urte guztietan. Egon dia momentu txarrak, ona, eta azkenean behiratu behar dezu alde ona. Ikasi eta aurrera jarraitu. Begira ezazu, Irunen eta Hondarribian gauza bera gertatzen da. Areto futbolean arazo gehiago dira hor, talde bat egon zen Portu Etxean Hondarribian, Irungo bowling garai batean historiko bat, eta hor, ezberdina, beste kiroletan ere, hor, askotan garai batean gehiago, sortzen zen, pike hori, eta baina hori sanua da, ez? Donibaneko talde bat, Pasaian dago pike asko. Pasaian dago pike asko. Asko. Pasaia, Lezo eta Erranderi eta Oiartzun ere sartuko dugu ekuazioan. Ekuazioan sartuko dugu Oiartzun. Bai. Pero ni denekin, Pasaian dakaten pikea... Pasaian eskaera bat dute kantxarekin. Dago bakarrik kiroldegi bat. Kiroldegi bat dago hor, eta eske Pasaia berezia da. Egitura, hirigintza mailan berezia da. Eta orduan, kantxa bat Donibanen dagoela, eta zuek azkenean suertea pikin bat duzu, eta? Bai, pero daude ekipo asko. Bai, pentsatzen ekipo asko eta... Ni hasi nintzenean entrenatzaile zela jaizkin, geneukan kiroldegia libre. Bakarrik ginen gu, eta gero Aierru areto futbola egon zela egon zela bigarren maila arte, bigarren B maila arte iritsi ziren, eta gero desagertu zela. Eta ginen bi ekipo horiek, eta ez geneukan entrenatzen genuen ordu terdi, bi ordu terdi, behaiek ustez gehiago. Eta orain dakazu 2 ordu, astean,
Eta justo. Zati, zura aurretik ekipo bat dago, eta zura atzetik beste bat. Beste talde bat. Gertatzen dena, gertatu eta bi aldiz aipatu duzu, bai, iritsi zarete Euskal Ligara eta Alierro iritsi da bigarren B mailara, eta gero desegin da hori. Azkenean, zakit, igotzea hainbeste zigortzen duen egitura hori ez balin duzu tresnarik mantentzeko, arrisku bat hartzen den alde batetik. Ni uste eta asko notatzen dena dakana arrobia. Ez dakazu kantera azkenean zaila da. Horregatik da aipatu dizuet hasiera batean arrobiaren kontua bere garrantzia du, baina ez balin baduzue azpiegiturarik, ez balin baduzue ordutegirik, ez balin baduzue egituririk, azkenean pixkat diru kontua da, ez? Bai, ere. Baina arrobia izatea kirol honetan, kirol gehiengoetan, baina, ez? Gu da orain egon geha eukidugu hilabete bat, egon geha entrenatzen 6-8. Eta azkenean ez dakazu arrobi hori nigo dezakezula jendea. Igotzeko eta kalitatea emateko entrenamendu bari, ez da? Eta asko notatzea. Nik uste ditut klub asko dakatena eta azkenean beti dakate jendea. Eta zu batzutan, junbarzat partidu batea 6 eta fizikoki azkenean notatzea. Haritzen da, hori argi eta garbi. Bai. Aipatu dugu diru aldetik, aipatu dugu babesleak ere, jaizki betikoa. Jaizkibel taberna eta aurten da. Betikoa. Bai, Jaizkibel taberna gonda lehenengo urtetik. Mila esker, beti aipatzen dugu hemen, mila esker babesle guztieri. Azkenean kirola babesten dute eta laguntza, ez da dirua hor, diru hori da azkenean zabaltzeko kirol espiritu bat, gizartea hobetzea, kirolakin gizartea hobetzea gehiengoetan, eta gazteak bere lekua izatea, eta atzetikan balin badago babesle bat hori oso garrantzitsua da. Guaurten ditugu gehiago, lau ditugu. Lau ditugu, bai. Aipatzen aldituzu, eskertzeko ere bai? Bai, badet, bai. Olaitzar eraikuntza, dela gure bigarren patrozinatzaile handiena, gero dago Izei taberna, eta gero Iriartene jatetxea. Iriartene ezagutzen dugu taberna eta oso ondo jaten da. Oso batean kroketa batzu jaten ditu. Fama asko daukate. Baina kasuetan, gaztelean esaten da, coge la fama, carga la lana. Ez, hor famatua da, Famatua eta kroketa oso goxua, garagia oso goxua, eta benetan, eskerrik asko, kirola laguntzagatik. Hori, uste dut, bero gadola kasu honetan eta adostasuna oso erraza da, kirol talde bat, baina kirol talde bat kirola egiteko eta gizarte hori mantentzeko eta espiritu hoberena mantentzeko. Eskerrik asko, babesle guzti hori, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela mantentzea espiritu hori. Gero, taldea mantentzea 6-8 jokalariekin entrenamendu hori da, hain erraza, nola kudeatzen duzu hori? Bueno, azkenean zu konprometitzen zeanean, badakizu ez dagoenean arrobia gertatu daitekela, eta ni izaten diet beti bezala. Gaudenekin eta egurra. Egurra, claro. Tautxi. Claro. Eta egia esan ez dugu fallatu, Gabonetan ere ez gehatu. Zati, behar daude gogotxu ikasteko, karo. Ni beti izateet, entrenatzailea hor dago, baina behaien aldetik ere atein behar du dena. Zati, bestela bat ez datortzen, beste arez, eta egia esan konpromesu aldetik ekipoa 10-koa da. Hor, kolektibo batean, konpromesu hori mantendu beharra bestenaz arazoak sortzen dira, baina kolektibo batean egia da, eta azkenean, kirol kolektiboa da. Bai, eta hor konpromesu hori mantendu. Herrian nola moldatzen zarete, aipatu izan duzue jarraitzaileak hor dituzuela, bizitasun osoarekin eta bere hoberena ematen ostiraletan, ezta? Bai. Egia esan jendeari zinogu gehiago eskatu. Ni ez nuen espero aurtean hainbeste jende etortzea. Mila esker ere, eta bizitasun hori mantendu behar duzu eta nola aipatu duzu, taberna bat irikitzea eta beti giroa izatea. Noski, eta jokalarientzat, zuentzat ere,
Hombre, bai. Gustora hartzen dira gauzak, Hombre, behian jolasen ari zeanean eta animatzen daude, osure izena esaten, jo que se, pues bai, etortzen eta animoiek eta ez bakarrik etxekoek, lagunek eta beste batzuk ere, herritarrek ere bai, ez? Eta azken bai jende asko kuadrillakoa ezagunak ea denak, eta ikustea ezagun bati, pues beti nire asko guztan zaizun Aierro ikustea, Doni Pari, Areto Futbol, egon nintzela entrenatzaile bezala bai. Asko guztan zaizun ikustea, eta azkenean denak ezagutzen geha, eta bueno, animatu barga bata beste. Laguntzen gara den bai. Konturatu zarete, muski nola ez, Oarsoaldean bai Doni Pari, bai Zuek, bai Afantxo, bai Pasaien Guruan, bai Oreretan, bai Oiartzunen, baina talde ugari. Eta hor azpitik zer dagoela, sustrai bat kirola honekin. Lezon daude bi talde, Gantxu bai, ez dakit ezagutzen dut. Bai. Eta harremana oso nadakagu. Esan ze, bere nola garrantzia duena, sustrai bat dagoela kirol honekin. Zergatik? Ez sustrai hori, nola da, nola bizitzen da kirol hau? Bizitasunarengatik, abiadurarengatik, zer du? Ze amua du? Ni nire ustez ni txikian nintzenean, juten nintzen ikustea hori, Areto futbola, eta ja badiru gusanilloa sartzen zitaitzula. Orduan posatzen zen du, etorkizunean ni ere bai hemen egoten naizen, eta nire kasua behintzat horrela da. Orduan agian jendea ere bai kasu hortatik jarraitzen du. Ni ere, ez dakit, igual ez da inbesterako, baina udan iten dira torneo asko, Areto futbol munduan, eta igual jende asko ikusten du gustatzen zaiola, pixka bat, eta azkenean ikusten badu herrian dagoela talderen bat. Zati, ni gu dauden hiru jokalari gure ekipokoak, onzien Aierrun futbolean, eta ni entrenatu nien, futbol amaikean Aierrun, eta gero behaien aldetik ateatzen nahi zutela probatu jaizkin, eta zarien, bueno, zue nega ez zute, ni bultatuko naiz, eta probatu zuten, eta hiru jokalari oso atea dira. Hirugarren mailaren egon dira. Hirugarren mailan jokatzen egon dira. Bata Fantxon eta bi Doni Pari. Arrobi bat bezala, egiten balin bada gaizki bai Afantxorentzat, bai Doni Parientzat, baina bueno, azkenean zuentzat, eta ezotarrak dute hor aukera bat, kirola egiteko, kirol berezia, kirol oso sanoa da. Apatzen dugu beste talde, beste arduratun batzuekin oso kirola berezia dela. Aipatu dugu bizitasunarengatik, eta hori kontutan hartu behar dugu. Gipuzkoa galdu egin zuen indarra, ez emaitzaren aldetikan, indarra, kirol honekin, baina berpiztu egin dela aipatu behar da, eta indarra hori berreskuratu duela. Ze uste duzu alde horretatik? Ni hola gora izela jarraitzen gustatzen zait pila bat, Areto futboleko mundua, orain ikusten duzu hirugarren mailan, eta Doni Pari, Tolosala, Afantxo, Mondrate, dia Gipuzkoarrak eta daude goian, ez dakit haintxe nola dauden. Eta hori nahi du esan berriz, Gipuzkoa mailan indarra dagoela. Berpiztu egin da, eta gero bigarren B mailan ere... Antiguoko igo zela lego urtean bigarren maila. Eta Lauburu Ibarra bertan dagoela, eta bueno... Ondo egiten ari dira gauzak. Bai, gauzak pentsatzen dut. Azpitik ere bai azten animazia eta jarri pena ematen arrobiarekin, baina pazientzi pixkatekin. Hor, huts bat azaltzen dena, nesken kontu. Nesken kontu. Talde bat bakarrik Arabako ligan ari dena, baina azkenean ez dakiz zergatik, zer gertatzen den, Gipuzkoan ez du asmatzen ligatxo bat egiteko, ez dakiz... Igual denbora eman martzaile ere bai, ez? Bai, eta gero hitz egiten duzu herri arduradunekin eta gero herri guztietan arduraduna bai, osatzen ditugu talde batzuek, osatzen du, baina gero ez dugu ligarik. Eta altzan bertan aipatu dute, Legorreta inguruan, Tolosaldean, Eibarraldean, Eskoriatzaldean, eta azkenean nola ez du denon artean bideratzen ligaxka bat antolatzen. Ikustu dut oso garrantzitsuela nesken liga, beste futbolean hori
antolatua dago, bideratua dago. Eta beste kirol batzuetan ere bai, zergatik ez areto futbolean? Eske da, egia esan, mira, ez dut inoiz pentsatu, baina, bai, egia da, ez dakit, eske niz, gero ni entzun dut kanpotikan ere, pues, jende asko saiatu dela, klub asko saiatu diela, pero ez dakit. Gu lezon jaizki aretoan ez dugu pentsatu inoiz, egia esan. Pero bueno, ez dakit, ez ezan inoiz ze proiektu berri bati ere, eta polita izango litzake, pero... Claro. Beste kiroletan, bueno, bideratzen egia esan, beste laguntza batzuk egoten dira. Hasiera batean ere borondatearekin hasi ziren, aurrera pausoak ematen, hori bideratzen ari da, errukbian ere, hain zuzen ere, hori ere jarraitzen ari da, pilotan ere bai, Amaikako futbolean ere bai, da, bueno, apuruka, arraun munduan ere bai, ea, Gipuzkoaren zuzen ere, areto futbolak bere leku hartzen duen. Arrauna igo da pilloa. Arrauna asko egotu, eta areto esan, neskek bere lekua. Ni uste denborakin, hori fumar da, bai pixkanaka, azkenean iten dezunean azka eta pentsatu gabe gauza. Asko aipatzen dute Amaikako futbolak jaten duela asko. Bai, ere. Neska asko eramaten duela, claro. Pentsamendu haukiko dute futbol handian, digamos. Amaikakoa futbolean eta, bueno, hori... Bai, indarra asko hartu du. Bai, neske munduan asko garatu da alde horretatea. Bueno, sozialdetik ondo zabiltzate, edo beti eskeka, edo no... Gu dakagu... Gaztu gutxi. Ez da, iten dugu urte... Asko korratzen duzuela, ez? Kontratu profesionalak eta beste. Gu iten dugu urtean... Saiatzen gara dena ordaintzen, eta gero horrengo urterako, pues... Afari bat eta kitxo. Beti, afaria hori da gure kontua. Ni multa jartzen. Multak finanziatzen dut. Artista, Artista. Zorrotza nahi zorrekin. Bai. Zorrotza. Bueno, afari bat. Puntualitatea, hori ondo dago. Bueno. Oso ondo. Eskertzen dizuetzen bisita, eta... Ea jarraitzen duzuen, Lezoko, ez bakarrik Lezon, Lezoko inguruan ere, zuen oberena ematen eta garatzen kirol hau. Kirol zoragarri bat da, eta alde horretatik hori aldarritakatu behar dugu, denon artean, eta eskerrik asko berriz ere abesle guzti hori. Hor, berriz errepikatuko duzu. Jaizki taberna. Jaizkibel taberna, Olaitzar irakuntzak, Izai taberna eta Iriartenea. Oso ondo. Eskerrik asko. Eskerrik asko benetan laguntzea Jaizki Areto futbol taldea 2007tikan Lezon eta bere proiektua beti garatzen. Eskerrik asko, Etxea jauna. Eskerrik asko gurekin ezategatik. Zabal jauna, eskerrik asko gurekin ezategatik eta jarraitzen dugu Areto futbolarekin. Hablamos de fútbol sala ahora con los resultados del fútbol sala que marcan la dimensión en Segunda División B. Y aquí recordamos que CMO Valves Lauburu sigue siendo el líder con 47 puntos en la clasificación y bueno, pues trabajando y realizando una temporada importante, ganó 4-8, 8 goles, pero con el valor de jugar en el exterior en la pista de Albelda. Picasen ganó por 2-1 a Anaitasuna, Segovia también ganó en el exterior, en Sala Quintos, Entre Ríos se impuso por 2-1 a Conteiro, también la Unión Deportiva Leches 5-1, es muy difícil ganar en esa pista, a Cadrete, hay que subrayar Antiguo Estudio Dental Barrenechea, que perdió en casa 1-2 frente a Ciervana. Está sufriendo mucho Antiguo
hay que seguir trabajando, hay que crecer, es una categoría que merece la pena, y ahí está en 14ª posición con 17 puntos en la tabla clasificatoria. Tenemos que llamar un día de estos para darles ánimos, porque es un equipo de la capital importante y tenemos 2 referentes, la Uburu Ibarra, Antiguo Co, y hay que seguir en esa línea. San Juan se imponía 6-4 a Villa de Ribafrecha y Pinseque conseguía ganar por 9-1 a Otxartabe de Bilbao. Repito, en la clasificación líder el CMO Balbes la Uburu Ibarra por delante de Pinseque. Aquí estamos en 47-45, 38 Otxartabe de Bilbao. Segovia con 36, los mismos que Tauste, y Picassent con 35. Luego ya buscamos a Auzoac Ciervana con 22 puntos en decimosegunda posición, Entre Ríos Automatización 19, 17 tiene Antiguo Co, Estudio Dental Barrenechea, Anaitasuna con 10 y 8 Albelda. Para la próxima jornada destacamos los choques entre el conjunto de Villa de Ribafrecha, Otxartabe de Bilbao, Ciervana frente a San Juan, Sala Cadrete, Antiguo Co, Estudio Dental Barrenechea, equipo donostiarra, Conteiro frente a Unión Deportiva Loeches, Segovia frente a Entre Ríos, conjunto de CMO Balbes la Uburu Ibarra, el líder de Ibarra en estos momentos recibirá a Sala Quinto, el cuadro de Anaitasuna a Albelda y Picassent a Pinseque. Bueno, pues tenemos más marcadores en tercera división. Usánsolo empató a 5 frente a Aurrera de Vitoria. Afancho perdió 2-3 frente a Donipari, o Donipari ganó 2-3 frente a Afancho. Los dos equipos pasaitarras, el Gran Derby pasaitarra, con victoria del conjunto de Donipari, que es segundo en la clasificación. Otxartabe B 6, Gernikako 6, 5-3 ganaba Mondrate a Cucuyaga, Tolosala perdía 0-1 frente a la Uburu Ibarra, el segundo equipo. También Jarrilleros, un buen equipo, empataba 2 frente al Oiartzun, empate del Oiartzun en Vizcaya, Escoriaza 5, Lagunonak 5 y empate a 4 también entre Araba y Montearatz Aguraingo. Entonces, en cuanto a los marcadores en la clasificación, Mondrate es líder por delante de Donipari, 42 y 37, 32 puntos Cucuyaga, Tolosala con 32, también ya con 29 Afancho, Escoriaza con 27, Aguraingo con 27, cierran la tabla la Uburu Ibarra con 14, 14 Lagunak Usánsolo con 12 y Otxartabe B con 8 puntos. En la próxima jornada ya nos encontramos con Donipari Aurrera Vitoria, el choque entre Gernikako Lagunak Afancho, Cucuyaga Otxartabe, la Uburu Ibarra Mondrate, Oiartzun Kirol Elkartea Tolosala, Lagunonak Jarrilleros, Aguraingo Escoriaza, Beti Araba Usánsolo. Estos son los choques en tercera división. Seguimos con el fútbol sala también a estos niveles. En la Liga Vasca masculina, Elorrioko 3, Tintorería Ura Batzarre, fútbol 5-4, Elorrietako 4, Gora Viuda de Sainz 7, Durango 4, Iturriondo 4, Leioa 5, Mamaberikako 7, Ibaialde 2, Naipe Aloñamendi 3, Iraipe Aloñamendi 3, Goierri 4, Albardero 5, Solbarte 2, Artarromo 3. Más asuntos, aquí el líder es el Albardero con 43 puntos, 41 tiene Arangoiti, Sasiko a 33, 30 tiene Ibaialde Mamarikako con 29, 28 para Artarromo Santurtzi con 25 en la parte más baja, Soloarte con 20, 16 Leioa, Batzarre el fútbol 5, 13 los mismos que Sestao y Goierri cierra la tabla con 8 puntos. Para la próxima jornada tenemos más choques, Gora Viuda de Sainz frente a Ura Batzarre, Iturriondo frente a Arangoiti, Mamaberikako recibe a Durango, Sestao a Leioa, Artarromo recibe a Santurtzi, Aloñamendi, Solobarte, Albardero, Ibaialde y Goierri, Elorrioko. Son las referencias que tenemos a ese nivel. Luego la división de honor regional, Altza La Terraza 7, Macas Gorka Margoak 2. Aquí se celebró el homenaje a un patrocinador importante del deporte, un promotor de Alza, del deporte también de Ricky Rolak y del futsal, que era
Eñaute Elizalde, recientemente fallecido, se le recordó en un acto entrañable en el Polideportivo de Altza, con un triunfo del Altza La Terraza. Gaintxu 7, Idiazábal 0, Eguzki Arkupe Rehabilitaciones 5, Melemele Tolosala 6, Hanra Blue 6, Euskalduna 1, Miren Taberna Oiartzun, Kirol Elkartea B, 4, Bilcoin 6, sigue firme el líder, más Txakun 1, Antiguoko D4 Reformas 6, Martutene 4, Benetazco 4. En la clasificación el líder, Bilcoin, que sigue con mucha firmeza, con 40 puntos, con 33 Martutene, con la tercera posición para Altza La Terraza, con 27-24 Oiartzun Kirol Elkartea, Miren Taberna, Benetazco con 28, Hanra Blue con 22, Macas con 20, 19 tiene Eguzki Euskalduna, 17 Txakun, Antiguoko D4 Reformas con 14, con 15 puntos, 14 tiene Melemele Tolosala, Gaintxu con 12 y no tiene ningún punto el equipo de Idiazábal. Para la próxima jornada, Benetazco, Altza, La Terraza, Macas Gorka Margoak Gaintxu, Idiazábal Eguzki, Tolosala Hanra Blue, Euskalduna Miren Taberna Oiartzun Kirol Elkartea B, Bilcoin el líder frente a Txakun y Antiguoko D4 Reformas frente a Martutene. Más partidos de la categoría preferente senior, en este caso, San Pedrotarra 5, Jaizki Areto Fútbol Club 5, otro empate entre Anoeta y Egintza, Galactic 2, Zarauz Gran Camping 1, Laskorain 1, Ostico Aterpe Inmobiliaria 1. Ya han visto los primeros marcadores, todos empates, máxima igualdad. Luego la victoria de Nainap Antiguo Kirol Club 6, Afancho B 4, Irún Futsal ganó Irún Futsal 7-2 frente a Altza La Terraza B, Macas 5, Getariako Keta 5. El líder el San Pedrotarra con 28 puntos, 3 equipos en el liderato aquí, Nainap y Getariako. Con 25 llega Fancho, Jaizki Areto Fútbol Club con 23 tiene Egintza también, Anoeta, que se encuentra séptimo con 22-21, octavo Zarauz Gran Camping, Laskorain con 20, con 14 Ostico Aterpe Inmobiliaria, Galactic, 13 tiene Macas, Irún Futsal, que sale de la zona complicada, vamos, del farolillo rojo, con 7 puntos, los mismos que Altza La Terraza en estos momentos. Para el próximo fin de semana, recuerden también choques entre Getariako, Anoeta, Egintza Galactic, Zarauz Gran Camping, Laskorain, Ostico Aterpe Inmobiliaria, Nainap Antiguo Kirol Club, Afancho B, San Pedrotarra, Jaizki Areto Fútbol Club, Irún Futsal, Altza La Terraza B, frente a Macas. Es una nueva jornada y nos vamos también a la competición guipuzcoana en primera división de honor regional, senior masculino, Kutxa 7, Goierri 0, Mondrate 3, Lauburu Ibarra 3, 8-1 ganó Ekin Oria Futsal a Izarraitz, Urnieta 4, Restilla 2, Escoriatza 4, Donipari B 1 en la tabla clasificatoria, Escoriatza en primera posición con 31, 27 tiene Ekin Oria Futsal, tercero Restilla 25, 23 Urnieta. En esta tabla clasificatoria, Kutxa con 23, 20 Lauburu Ibarra, Donipari B 15, 11 tiene Mondrate, Goierri con 7 y 3 tiene Izarraitz. En la próxima jornada, Izarraitz, Lauburu, Urrestilla, Ekin Oria Futsal, Donipari Urnieta, Goierri Escoriatza y Kutxa Mondrate. Y también en el otro grupo, en el grupo segundo, en esta jornada 13, Anoeta 5, Eguzki 3, Garaje Tolosala B 8, Zaldibi 6, San Pedrotarra B 1, Hanra Blue 7, Gamón Auzi 2, Urnieta 4, Eibartarrak 2, Ataun 10. Precisamente el Ataun es el líder, con 34 puntos, 31 tiene Hanra Blue, tercero Garaje Tolosala B con 27, 23 tiene Ausa, Eguzki quinto en la tabla tiene 21, 16 tiene Anoeta, Gamón Auzi con 11, los mismos que Urnieta, San Pedrotarra B con 7, 4 Eibartarrak, que para el próximo fin de semana jugarán Eguzki frente a Ausa Zaldibi, Hanra Blue, Anoeta, Urnieta, San Pedrotarra, Ataun, Gamón Auzi, Eibartarrak, Garaje Tolosala B. Bueno, pues hay que subrayar que estos marcadores de la competición hay que recordarlos y sobre todo hay que recordar una vez más que este deporte, como todos en general, tiene jueces
y tiene también chicas que se dedican al mundo del arbitraje y que evidentemente, lo recordamos siempre, se ruega máximo respeto a su actuación, porque no hay fútbol sala sin futbolistas, evidentemente, pero tampoco hay fútbol sala sin árbitros. Si no hay árbitros, no hay fútbol sala, o sea que es conveniente respetar la actuación arbitral. Yo ya sé, sabemos todos los que hemos estado en el mundo del fútbol y en el deporte en general que es complicado y sobre todo en determinadas fechas y en determinados horarios cumplir con ciertas normas de convivencia social. Yo ya lo entiendo perfectamente, pero el fútbol sala y otros deportes, pero el fútbol sala está haciendo un gran esfuerzo para que todo esto funcione medianamente bien, con lo cual máximo respeto a los componentes de los árbitros, y en este sentido hay que hacer un esfuerzo por parte de todos, Vamos a ver si es posible y seguimos avanzando en ese capítulo. Así que esa es la referencia de última hora que les quería recordar. Nada más, todo esto ha sido posible gracias a Xavi Bermúdez. Gabón, buenas noches.